Kaixo guztioi, tailer honetan glutena non dagoen ikasiko dugu. Jakingo duzuenez, glutena elikagai batzuetan aurkitzen den konposatu bat da. Zehazki, zereal batzuetan aurkitzen da, adibidez, garian eta garagarran. Eta noski, zereal horiekin egindako elikagaietan ere aurkitzen da, adibidez, ogian, gaietetan, bizkotxoan eta beste hainbat elikagaietan. Hala ere, badaude zereal batzuk ez dutenak glutenik, adibidez, arroza eta artoa. Pertsona batzuei glutenak kalte egiten die. Glutena jaten dutenean, min egiten die. Pertsona horiek zeliakoak dira edo gaixotasun zeliakoa dute. Pertsona hauen tratamendu bakarra edo egin dezaketen gauza bakarra da gluten gabeko elikagaiak ez kontsumitzea, hau da, gluten gabeko dieta jarraitzea. Horregatik garrantzitsua da, ze elikagaiek duten glutena eta zeintzuk ez bereiztea. Orain, esperimentu baten bidez, elikagai hauek glutenik duten edo ez, begiratuko dugu. Maialen, lehenengo eta behin zer egingo dugu? Lehenengo eta behin elikagaiak birrinduko ditugu eta ontzi hauetan jarriko ditugu. Horretarako hartu beharko dugu zenbat gramo? Gutxi gora bera. Elikagai bakoitzetik gramo bat. Primera, hemen dakago zatitxo bat, joango gara pisatzera eta begira. Hau ere pisatu beharko genuke ezta? Pues venga. Labana garbitu ostean, hartuko dugu beste zatitxo bat. Eta joango gara elikagaiak pisatzera. Bai. Beno, Maialen, ja, pisatu dut gramo bat. Eta orduan orain birrindu beharko genituzke, ezta? Bai, noski. Venga, ba, hasiko naiz ni ogiarekin adibidez? Bale. Venga, ba. Birrinduko dugu ondo. Zatitxo guztiak gero ondo erausteko. Horrela nahikoa dela esango zenuke? Bai. Venga, ba. Pues orduan hau gramo bat izan da, botako beharko genuke, saio dira. Vale. Ba, orduan ni jarraituko dut ondo bat ditzozu, Vale. Hau zu bota, eta ni jarraituko dut hau birrintzen, ados? Ados. Venga, ba. Ados, Maialen, orduan pisatu ostean zer egin beharko genuke? 10 mililitro tranol gehituko ditugu eta 30 segundotan zehar astindu behar dugu. Ados, venga, ba, bota. Eta nola gehitu ondoren, irabiatu egin behar dugu 30 segunduz. Bale, 10 mililitro bota ostean astindu dugu, Maialen, zer egin beharko genuke? Dekantatzen utzi behar dugu. Ados, zenbat minutu? Minutu batez. Venga, ba. Bueno, Maialen, okerrez banago, pipeta beharko genuke? Bai, 50 mikrolitro neurtu behar ditugu. Bale, joe, 50 mikrolitro bakarrik, Horretarako dira pipetak. Ados, 50 mikrolitro. Venga, ba. Eta orduan, 50 mikrolitroiek bota ostean, ze volumena beharko dugu? 500 mikrolitro tanpoi gehitu behar ditugu ere. Tanpoia, bale. Orduan, tanpoi hori baliagarra izango da gluten ateratzeko laginetik, ezta? Ados. Eta orduan beste punta bat beharko dugu. Hemen, 50 mikrolitro bota dugu lehen, ezta? Eta orain 10 aldiz gehiago. Ados. Orduan, punta lodiagoa. Hau. Ados. Orduan, dakago hemen diluzio tanpoia eta goazen hartzera. Hau,
sagarraren lagina da, eta hau, gluten gabeko ogiarena. Eta beste hiruak? Marratxo gorridunak direnak glutena daukate orduan? Bai, Eta zeintzuk elikagai ziren horiek? glutendun ogia, glutendun gaieta eta irabiatuak. Bale, klaro, glutendun elikagaiek positibo ematea normala, baino irabiakina, printzipioz esnearekin eta kakaoa azukrea daka, baino garia ez daka, ez da? Bai, baina prozesatzen direnean elikagaiak industrian batzuetan gehitzen dizkiete beste produktu batzuek, eta orduan gertatu daiteke glutena izatea. Oso ondo. Orduan, beitu, adi egon behar zarete, jakiteko zeintzuk elikagai dakaten glutena eta zeintzuk ez. Modu errazago baten azalduko dizuet, zuek uler dezazuen. Hau, imaginatu gure lagina dela. Kasu honetan makiltxoa edo tira sartzen dugunean, itxoin ondoren ateratzen dugu eta ikusten dugu marra urdin bat dagoela. Imaginatu gure lagina glutena duela. Glutena izango dira bolita hori hauek. Makiltxoa sartzen dugunean, itxatxi egiten da glutena tirari edo makiltxoari eta marra gorri bat agertzen da. Eta hurrengoan, azalduko dugu ze motatako informazioa bilatu behar dugun etiketetan jakiteko elikagai bakoitzak glutena dakan ala ez. Eta orain pentsatzen ariko zarete bino guk hemen egin ditugun esperimentuak etxean egitea ezinezkoa da. Zuek jakiteko elikagai batek glutena duen edo ez, etiketetan fijatu behar zarete. Etiketetan simbolo ezberdinak agertuko dira. Adibidez, hau, kontrolado por fase jartzen duena, espiga barra da hau, edo sin gluten modu argian adierazten duten mezuak. Adibidez, etiketa honetan ikus dezakezue, dudari baduzue elikagai batek glutena duen edo ez, osagaien zerrendan fijatu behar zarete. Glutena izango du, garia, garagarra, zekalea edo oloa bezalako zerealez egina balin badago elikagai hori.